Zabitzen ez, bizkarra mugitzen. Hemen ninguna hankajarri. Edo, bueno, eta hurrengo nien igual egiten segidu, hori ja. Lehenko egitxura neuen, goindan aldatuta dago. Dena bezuak emendakula, ninguna da, ipurdi xaigo. Gau nahi biar. Mikel Amendia naiz, Oñatiko gimnasiko monitoria, eta gaur menopausia garaixan ze ariketa aldian nin salduko zuet. Beti izan da menopausia garaixa tabu, nik uste gai bat. Egisa da, azken aldi honetan ja erdigunean ipintzen gabitzela, zuek igartzen duzue? Datorrela jentia eskara berezi horrekin? Bai, egiz izan, honik irailetik, haseginanetik, ziran igual ez, perfil hau etzan etorten, baina egisa ez dakit, Oñatin kurso batzuk edo munziala badakit, eta ordutik, bai etorri zela jentia jo, menopausia garaixan, hori, injar ariketak oso garrantzitsu dela esan doztai, zer aldotin, eta bai, igarri dutela, goraka bat alde hortatik. Jente etortzen da, bere ezaugarri fizikuetara egokitutako ariketa bila, petzatzen. Hori da, bai, pertsona bakoitza desberdina da, bakoitzak bi arte desberdinako, ariketa berdinak danontzat ez dut jartzen, egokitu egiten dut ariketak, eta bakoitzan za desberdinak bai. Zaten daue, menopausia aurretik eta bitartian, importantia dela kirola ikia eta osasuntsu jatia. Baina egisa da era berian, hori egin jabe, pertsona danak ez dugula modu berian eruaten, ez da? Holaxe da, bai. Bakoitza desberdina eta ariketa fizikoa batzui toriko xeko ondo, batzui hobeto, baina bai, dala base oso importante bat menopausia garaixan, injar ariketak. Bai, bakigulako osteoporosia bai dala arrisku bat, garai hortan, eta horrek egin duzkuna da, injar ariketak, ezur horrek gogor mantenketako muskulua irabaztia, orduan bai dala base oso bat garai horretarako. Berezik injarra orduan? Bai, injarra, ni beti zaten dut injarra, ariketak aerobikoak, eta gero, orekak, zoru pelbikoa lantzia garrantzitsua izaten da, mix bat, bai, dana da importantia, baina injarra ariketa be, egisa garrantzia asko dagoela. Ez kontrola ja, zabitz, jareten, gero ekarten. Ez da, itxosu zauketan, gaztieri zate izate, nik gaztieri zamurro balako. Bai, polean hankan horri jarret ja. Eta zenbatero komeni da horrek ikia? Behin rutina bat hartuta egunero aldala edo komeni da sakabanatzi? Injar ariketan ni beti izaten dut, 2-3 aldiz aztian inja, oso ondo. Gisa da, azten magara esaten jo, egunero etorri bizan injar ariketak itera, ez dakiz zer, habitu hori mantenketi oso da, orduan, 2-3 aldiz aztian inja, oso ondo, gero ariketa aerobikoa, 4-5 egun iten bube oso ondo, eta hori, geixo bat, egunero ni bestot esaten, ikia, deskantzua be oso importantia daleko. Menopausia garaixan, inaldian ariketa batzuk ikusiko ditugu, baina hortik arago beste batzuk etxean inaldi ditugu? Bai, etxean, jentia pentsatzen du, gimnasioan bakarrik aldera injar ariketak, baina etxean injar ariketa asko aldiai, material barik, edo etxeko gauza desberdinakin, kilo bateko gauza batzukin. Orduan, egisa gimnasioak samurtasuna muten dutzula, hortako daulako preparauta, baina etxean be alternatiba asko duz. Eta irailean etorri zian emakume horretako batzuk, ze feedback jaso duzu eroen partetik, behin plangintza horrekin hasita, igarri daue, ez dakit, hobekuntzarik? Bai, hobekuntzia, eta batez be eurak bilurrak entzen daue, konfidentzia irabazten daue euran buruakiko, egunerokotasunean, ikusten dauelako, gero eta injartxu hobegon, oreka gehiago dakotzula, eta hoxe, esaten daue, kalian eta konfidentza gehiago, bilterako orduan, batez be orekatik, eta muskulaturi handixo dagoelako. Zer gainera, kasuistika horretan egoten gara emakumeak, eta gainera menopausikak, ez da? Beraz, hoxen, ez? Kalian horri buruz zerbaitia ez da xamurra, eta gimnasio batera etorri, eta hori da noi erakustia, are gutxiu. Bai, lehiketan dut ez dela, pauso samurra emuteko, baina gitza da, azkenien bat etorri, nik uste dut hau zabakua bebalizu dagoela, fanaiz gimnasioera eta ariketa jarri doz, eta nik uste dut bai dela zeo zer badabilela bilur horik entzen, ze nik garri dut irailetik ona goraka bat. Bai, eta erabiltzaile garien nope nipe askotan berbain jo, bez? Kirolarixen profila be zabaltzen doiala asko. Bai, danetik dago hemen ja. Hemen 16 urtetatik, ez dakit zenbat esan mutu lau eta 10 urtera arte. Hemen perfila danetik da, bakoitza behan helburuakin,
batzuk gura daue estetika hori topau, beste batzuk lesio bateatik datoz eta gura daue imagina belauneko operazioatetik hanki hauetu, beste batzuk osasun orokor bat, orduan egisa hemen perfil oso desberdina duzela. Eta egisa da eraberian, igual menopausietik etorri, baina gero ja rutina baten sartzu ezkero, ja menopausiako sintomak hobetzen dianean, akaso pertsona hori begeratuko da, ez? Kirola egiten. Dudarik. Bai, eta nik bezain dut, etorten dianean menopausian inguruan da galdeketara, zain dut, menopausian inbiharreko ariketak orokorrian edozein pertsonak inbiharreko ariketak diala. Bai, azkenian, hori, gurulako ezur hori ez dut eduki, muskulaturia landu, eta uste dut dala edozein pertsonak inaleken ariketak. Etorri, eta planifikazio eskatu, eta oin, opor garai honetan, klaro, gimnasioa igual urrutik gixak etxeko hobeto etorten, etxian, jarraitu ezkero, bentzet mantentzen dugu, ez? Etxian egisa, etxian, igual mengo pixu karga hori ezin izangula sartu, baina igual alduin, uda garaitan kanpora faten gara, deskantzu hartzia ondo torten da, bai, ez da beti join jarrariketak inbio beti, oporrak danontza dira oporrak, baina egisa da, neri galdetuta edo dakin bat-ematek galdetuta, aldala gokitu etxian iteko ariketak. Bueno, bentzete balitxu baldin badau menopausia garai horrek jendia osasuntxu egon dadin, gaitzardi. Torteko eta planak eduko daue. Mikel, eskerrik asko.